Esan bezala Paul Bilba urekin gaude hizkuntza politikaren beharra zaritzeko. Paul Euskal Filologian lizentziaduna zara, giza eskubideetan unibertsitate aditua eta oinarrizko eskubideak eta botere publikoak masterra egindakoa. Azken 2 hamarkadotan Euskalgintzan diharduzu, 2001-tik 2010era hizkuntz eskubideen behatokian, eta 2010-tik gaur egun arte Euskalgintzaren kontseiluan. Zurea da hitza. Egunon guztioi, eta lehenik eta behin mila esker Telesforo Monzon laborategiari, UEuri eta jakini gonbidatzeagatik, baina bereziki mila esker jardunaldi hauek antolatzeagatik. Nik uste dut handia dela Txiardegiren izenean, Txiardegiren ohorean, hizkuntza politikari buruzko jardunaldi batzuk antolatzea. Justo bizketaldi hau prestatzen ari nintzela, gura etorri zitzaizkidan, bi bizipen Txiardegirekin, ez? Lehena nik uste dut 2010aren bueltan, kontseiluko ardura hartu berria, Garagar tabernan, kafe bat hartzen Txiardegirekin, hain zen ere orduan kontseiluan hizkuntza politika berritara ingarria dokumentua nik uste dut egin berria zegoela, eta orduan kontseiluak hitz egiten zuen euskara ezagutu beharraz, gero hortik eratorri zen ezagutza unibertsalizazioa, eta hor nolabait Txiardegirekin berrestea ezinbestekoa zela euskara ezagutzeko beharra erdigunean kokatzea, ezagutza unibertsalizazioa erdigunean kokatzea. Eta bigarren oroitzapena, orain dela 30 urte, 94, orduan EHU bazeukan gradu ondoko bat, hizkuntza plangintzari buruzkoa, eta hor Txiardegi irakaslea genuen, eta berak hizkuntza politikaren hainbat eredu aurkezten zizkigun, ez? Kasu hartan, nola ez? Belgikako eredua, Alan Ugarteetakoa, baina baita Irlandakoa ere. Tarduan hor, azpimarratzen zuen ze garrantzitsua den hizkuntza politika eragingarri bat abian jartzea, ez dakigun gertatu Irlandan gertatzen ari zena. Orduan, justo egia da, aurkezpen hau prestatzen ari nintzela, oroitzapen horiek etorri zitzaizkidala, iruditzen zaidalako, azken moladan hitz egiten dugu ahalduntzeaz, hitz egiten dugu komunikazioaz, hitz egiten dugu diskurtsoaz, baina nire sentsazioa da hizkuntza politika bere horretan pixka eta ahaztuta dugula. Hizkuntza politikaren gaia ez dugula erdigunera ekartzen, eta zinez uste dut beharrezkoa dela gure herrian hizkuntza politikaz, hizkuntza politikez, gure realitatea desberdina delako, ikuspegi juridikoari dagokionez, eta horrexegatik, jardunaldi hauek oain antolatzea, benetan uste dut interesgarria dela, gutxienez kontseilutik azken 2 urteetan ari garelako behin eta berriro gogoratzen oain dela garaia hizkuntza politikak berpentsatzeko. Egiten zitzaidan galdera, hori hizkuntza politikaren beharra. Bai, nik dut erantzuna erraza dela, behar da, beste edozein ere mutan bezala, ere gehiago egoera gutxituen dagoen komunitate bat baldin badago, zinezkoa dela, nahitaezkoa dela politika proaktiboak hartza. Orduan, hitzaldi hau prestatzen nintzela, erantzuna bai izan da, nire hausnaketa gehiago kokatuko da, zein diren hizkuntza politika baten elementu nagusiak, zein izan daitekeen hizkuntza politikaren eredu bat, eta horren inguruan, gutxienez, elementu batzuk bota, egia da gero ez dugula denborarik izango eztabaidarako, hizkuntza politika berpentsatuko badugu, zehaztea zein izan daitezkeen hizkuntza politika horien elementu nagusienak, edo nondik joko dugun hizkuntza politika berri bat abian jartzen dugunean. Eta horretara datoz, hasierako kontsiderazio hauek, ezta? Hizkuntza politika ari garenean, zer dugu buruan? Definizio batzuk hartu ditut, beste asko ere arre litezke, horre, Kaplan eta Baldauk aipatzen dute, hizkuntza politika ari garenean, hizkuntza aldaketa lortzeko helburu duen jardunbideen multzo bat hasi garela, ezta? Edo Lobianco, nik uste dut hemen lehen puntu interesgarria jasotzen duena, zein hizkuntza arazoari ematen zaion trataera politiko. Alegia, hizkuntza politikaz ari garen azkenean erabaki politikoez ari garela. Edo, hizkuntza politika makatik esaten du hizkuntza regulatzeko duden boterea. Beste ni ustez gako hitza. Alegia, ari gara trataera politikoaz hitz egiten, ari gara botereaz hitz egiten. Eta nik uste dut hizkuntza politikaz ari garenean, terminologia hori normaltasunez erabil beharko genukela. Edo,
beste definizio batzuk, ezta? Hizkuntzen arteko harremani buruzko erabaki kontzienteen multzoa, alegia, ari gara izaera politikoa duen zerbaitez, ari gara botereaz, ari gara erabaki kontzientez, eta hor, Eba Hortek, nik uste dut egiten duen planteamendu, interesgarria dela koska bat gora egiten duela. Hizkuntza politika ari garenean, hizkuntza politika normalean lotze gatzaizkio administrazioek garatzen duten hizkuntza politikaz, baina azkenean hizkuntza politikaren praktika hainbat ere mutan lortzen da. Nik badakat buruan, orain dela 2 urte ezagutza unibertsalizazioari buruzko jardunaldiak antolatu genituenean, batek esaten zuen, familietan ere hizkuntza politikak aplikatzen dira. Ez? Hor azkenean, familia batean, hizkuntza irizpide batzu jokatzen dielako, orduan, egia da, hortek egiten duena da, hizkuntza politikaren praxi hori nolabait zabaltzea. Nik uste dut, honek guztiak, argi usten duela zein diren hizkuntza politikaren elementu nagusienak. Hor dugu soziolinguistika eskuliburuan, alegia ja Euskal Herria etorrita, horre badagolako neko jakituria metatua, zein izan zen soziolinguistika liburuan hizkuntza politikari ezarri zitzaion definizioa. Azkenean, hizkuntzen erabilera antolatzeko eta arautzeko egiten dituzten eskuartzen multzoa da, hori da. Horrek bagaramatza beste hausnarketa batera, eta nola ulertzen dugu hizkuntzarena, ezta? Eta hor, sasatzearren hor, izan daitezke bi bertsio. Bat da, hizkuntza ondarea da, hizkuntza hiztuna gara, hizkuntza altxorra da, hizkuntza komunitate batek komunikatzeko erabili ohi duen zein osatutako kodea, hori izan daiteke hizkuntzaren egunean egin dezakegun definizio bat, eta horren ondorioz, hizkuntza politika definitzen dugunean, hau izatea oinarri, edo hau ere, izan daiteke beste zera bat, ez? Hizkuntzari buruzko beste ikuspegi bat, izatea hizkuntza boterea dela, hizkuntzen artean botere harremanak daudela, ez dagoela neutralizaturik, beti egiten dela hizkuntza politika, politika guztietatik egiten dela hizkuntza politika, nik uste dut, zera bat, ikuspegi bat, edo bestea, segun seinatzen dugun kontuan, horrek ere, hizkuntza politika aplikatzean desberdintasunak ekarriko dituela. Azkenean, kasu honetan, ja botere harremanez ari gara, eta horrek esaneko luke, hizkuntza politikek izaera eraginkorragoa izan beharko luketela. Iruditzen zait, gehiegitan, nire ustez, aipatzen dela, azkenean hizkuntza komunikatzeko erabiltzen diren tresnak dira. Bai, baina nik uste dut, kontziente izan behar dugula, hizkuntzek harreman sozialak egituratzen dituztela, eta azkenean botere harremanak ardazten dituztela. Eta elementu hori, nik uste dut, kontuan hartu behar dugula, hain zuzen ere, hizkuntza politikak definitu behar ditugunean. Horregatik, iruditzen zait, ikuspegi aseptiko hori, ados, baina nik uste dut benetan hizkuntza politikara egingarri bat definitu behar badugu, eta benetan neurri, benetan proaktiboak garatuko baditugu, kontziente izan behar dugula, botere harremanez ari garela, eta botere harreman horiek aldatu nahi ditugula. Bai? Ados, azken finean, gaur egun, ingelesa, nazioarteko hizkuntza franko izatea, hori ez da modu naturalean eratorretako zerbait. Hori izan da, historikoki, edo Bigarren Mundu Gerra ondotik, izan dako botere harreman batzuen ondoriozkoa. Eta gero bestea, eta nire hori ere oso importantea da, zehazten ditugunean, zein diren hizkuntza politikaren inguruan dauden aktoreak. Hemen, eskema hoia, orain dela urte nahikotxo, argitaratu zuten Xabi Bilak, gaur egun Kataluniako hizkuntza politikako arduraduna denak, eta Emili Boixek, eta hizkuntza politika ari garenean zeintzu diren hor dauden aktore guztiak. Orduan, hor badakagu, estatu mailan egon daitezkeen aktoreak, botere betearazlea dela, botere judiziala dela, azken boladan ohartzen ari gara, botere judiziala zenolako papera hartzen ari den hizkuntza politikari dagokionez, horre kontziente gara zelako oldarraldia etortzen ari den botere judizialetik, Espainiako estatuan, ofizialtasunaren irakurketa haren murritzago bat egiteari begira, jurisprudentziaren bidez, baina hor ikusten ditugu zein diren hizkuntza politikan egon daitezken aktore guztiak. Hor estatua jartzen da, nola ez,
autonomia erkidegoek badituzte eskumen batzuk hizkuntza politikari dagokionez, orduan horiek ere koka genitzake. Baina, nik uste dut, argazki osoa izan behar dugula hizkuntza politikaren inguruan ari garenean. Hortaz, horiek izango liateke hasierako kontsiderazioak, balizko hizkuntza politika bat zehaztera goazenean kontuan hartu beharrekoak. Eta zeintzu dira baina arte, modu orokorrean garatu diren hizkuntza politika ereduak. Ez dakat asmorik buelta gehiagi emateko, nik uste dut, hor badago, Jacques Leclercek ezarri zituen ereduak, zaitezkela asimilazio politikak, parte hartze gabeko politikak, eta bar, Emile Boixek eta Xabi Bilak ere, bereek ere zehazten zituzten hizkuntza politika mota batzuk, nik hor interesgarriak iruditzen zaizkit, hor azkenetan agertzen diren bai Heinz Klosek eta Krojuro Gialaganek aipatzen dituztenak. Azkenean hizkuntza politikak izan daitezkeela tolerantzia edo sustapena, ezta honek Krojurek esaten du heritage revitalist. Eta hori lotzen zaio hasierakoari, alegia hizkuntza baldin bada ondare altzorra eta bar, aplikatuko diren politikak dira ondarea sustatzeko politikak. Beste irakurketa kontuan hartzen badugu, hor botere harremanak daudela, eta bar, orduan, berak Revitalis esandako, edo Revitalis izenaren azpiko politikak, proaktiboak garatu beharko dira, ezta? Eta gero nik uste dut badela gaur egun esploratzeko hizkuntza politikoen inguruko diskurtso berri bat, hau ere Kataluniatik dator hor Riera Gil, eta hitz egiten da hizkuntza politika justo tarduratzuaz, hizkuntza politika etikoaz. Nolabait gainditzen dugu betiko dikotomia, ez beti ere, badirudi hizkuntza politikan ari garela A ala B, mutur bat edo bestea, eta diskurtso berri bat garatzen ari da, non ezaugarria den hizkuntza politikek badutela, edo izan beharko luketela, izaera demokratikoa, eta orduan demokrazia terminoen bueltan hitz egin behar dugula. Nik uste dut, hau badela esploratzeko zera bat, eremu bat, azkenean hizkuntza politika ari garenean, eskubidez ari gara, eta bar, eta demokrazia ari gara. Orduan nik uste dut, hain badela momentua, Euskal Herritik ere, pare bat buelta emateko kontzepzio hori eta hori ere edukiz betetzeko. Azkenean, oinarrizko eskubidea bermatzea helburu duen politika bat, hizkuntza politika demokratikoa da, hizkuntza politika justua da. Orduan, nik badaka sentsazioa, hasi beharko genukela esploratzen, ez korrontea deitu, baina ikuspegi hau, nolabait elikatzen gure diskurtsoa, gizarteratzeko, beste printzipio batzuk jarriko ditugulako mahai gainean. Hemen, hizkuntza politikaren inguruan hartzen diren erabaki eragingarri horiek kokatzen direla demokraziaren parametroetan. Eta gero beste eredu bat, hau ere nahiko berria dela, hau Valentzian izan alako azterketa bat, hau Vicenta Tasak eta Sel Bodokek, eta hauek ja lotzen zuten gizarte eragileek izan dezaketen eragina, hizkuntza baten normalizazio prozesuan, eta kasu honetan gobernu autonomoek garatzen duten hizkuntza politika. Bereiek aztertu zuten hizkuntzaren esparrua. Orduan bi elementu horiek gurutzatzen zituzten, ezta? Zenolako alegia gizarte eragilea den izaera aktiboan oraino iristen den, eta gobernu autonomikoaren konpromiso maila zelakoa den. Orduan, gurutzaketa hori eginez, hainbat hizkuntza politika definitzen ziren. Hasi eta normaltasuna, hori berez, logikoki bakarrik esleitu zaio gaztelaniari, baina gero ze hizkuntza politika eredu egon ziteken, normaltasun oztopatu bat, normalizazioa, nik uste dut hau guztiak interesgarriak izan daitezkela, etorkizun batean, gure buruari buruzko azterketa bat egiten duenean ikusteko gaur egun Euskal Herrian aplikatzen diren politiketak non kokatzen diren. Eta beste elementu interesgarria, osotasun hori, ari garela hizkuntza politika, ari garela erabaki politikoez, baina kontuaren hartu behar dugula gizartea, non kokatzen den, edo zen nolako presioa dagoen gizartearen aldetik. Hortaz, nola? Nola egin daiteke, edo nola egiten da, ez dakiten bora, nola nabilen? Ondo, bale, 10 minutu, bale. Nola nabilen, nola nabilen, hostia, ja, nola nabilen abiadura hartuta. Bale, hortaz, esan dakoa, zein izan daitezke hizkuntza politikaen eredua, eta nola gara daitezke hizkuntza politika horiek.
Normala hitz egitea ez dakit terminologia egokia denala ez, hizkuntza politika eta beste politika batzuet buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten da esku hartze horiek diren in vivo edo esku hartze horiek diren in vitro. Alegia, hizkuntza politika izan daiteke praktika sozialak berak, ez laguntzen duela arazoa konpontzen. Nik uste dut hemen adibidez Euskaraldiaren adibideak oka daiteke, hor azkenean praktika soziala bihurtzen dugu elementu bat aldaketak eragiteko. Eta nik uste dute, hori badala gurean, estrategia garrantzitsu bat, baina gero bai ala bai egon behar dira esku hartze in vitro, alegia, botere publikoen ekintza programatuak. Eta nik uste dut horri ere barre buelta eman behar diogula. Nik badakadalako sentsazio azkenean gehiegi delegatzen dela praktika sozialetan. Praktika sozialek badakate bere indarre, praktika sozialek badakate bere garrantzia, gizarteri gabe ez dugu hizkuntza berreskuratuko, baina nire sentsazioa, eta lehenengo pertsona hitz egiten dut, badaka sentsazioa, beste alde hori, botere publikoek programatutako ekintzak, dela legeriaren bidez, dela plangintzaren bidez, dena delakoaren bidez, hori alboratzen ari dela. Eta gogora dezagun hizkuntza politika ari garenean, biak direla beharrezkoak. Eta justo nik uste dut foro horrek edo jardunaldi hauek horretarako baliatu ditzakegula. Ez da nolabait, balizko hizkuntza politika horren inguruan ez hausnartzeko eta zehazterazteko zein izan litazkeen botere publikoek garatu beharreko ekintza programatuak edo esku hartzeak. Agizue kontseiluan askotan templo bat jartzen dugula, eredu bezala hizkuntza politikaz ari garenean, guk esaten dugu hizkuntza politikak, badala, hiru zutabe duen templo antzeko bat. Hizkuntza politikaz ari garela, beharrezkoa dugu araugintza egoki bat, beharrezkoa dugu plangintza bat, alegia, egia da askotan hizkuntza politika, hizkuntza plangintza horren marra fina dago, askotan batzuek hizkuntza plangintzaren barruan kokatzen dute hizkuntza politika, eta gero baliabideak behar direla. Baina, alegia, hizkuntza politika hori bada ere beharrezkoa da, eta horregatik puzzle bezala irudikatu dugu, behar du ekimen soziala. Eta behar da, hizkuntza politika eta ekimen soziala ongi uztartuta joatea. Eta horren bueltan hizkuntza politika ari garela, nik uste dut, oain hitz egiten ari garrera holetaz, baina hor zabaldu behar da, hausnarketa bat, eta badakit, hemen zabete batzuk idatzi duzuela horretaz, eta hori da gobernantza, ezta? Askotan hitz egiten dugunean, ekimen sozial eta hizkuntza politikaen inguruko uztarketaz, hitz egiten dugu gobernantza. Nik uste dut horren bueltare, benetan hizkuntza politikan, gobernantza politikak zer diren, nola definitu behar diren, horren inguruko buelta bat baino jago egin behar du. Nik uste dut ezberdin du behar delako batetik, hor egon daitezken diru laguntza politikak, beste bat esan daiteke lankidetza politikak, baina nire ustez gobernantza politikek beste izaera bat hartu beharko lukete. Eta benetan, puzzle hau ongi osatuko badugu beharrezkoa da, ez puzzlea ondo ahokatzeko, zehaztea edo zoru hori esartzea, gobernantzaz ari garenean, zertaz ari garen. Hortaz, uste dut horre, erronka badela etorkizunari begira, hizkuntza politikaz ari garenean gobernantza hori definitzea. Orduan, hau da guk askotan erabili dugun irudia, baina nik uste dut irudi horrek baduela beste elementu bat, ezta? Alegia, ari gara ekimen sozialaz, ari gara hizkuntza politikoaz, baina nik uste dut badela horren gainean kokatzen den hirugarren elementua, eta hirugarren elementu hori da deitu diskurtsoa, deitu markoa, deitu marka, deitu komunikazioa, deitu nahi bezala. Baina hori ere, kontziente izan behar dugu horrek garrantzi handia duela hizkuntza politikak garatzea. Alegia, hizkuntza politika egoki batek behar du komunikazio estrategia orokor bat gainean, edo komunikazio estrategia orokor baten baitan landu behar da hizkuntza politika. Ohartzen ari gara, ze garrantzi hartzen duten gaur egun, elikatzen ditugun markoak, ez? Hor dakagu mantra bezala inposizioaren markoa, hor dakagu mantra bezala euskara ez da erabiltzen markoa, hor dakagu mantra bezala euskara zaila da markoa. Nik uste dut horreren nolabaiteko, ez dakitan, adostasun edo, adostasun bat iritzi behar gara, gutxienez, zein marko elikatuko dugun eta zein marko ez dugun elikatuko. Azkenean, hizkuntza politika baten azken helburua da jendearen pentsamenduan eragitea. Horretaz ari gara, jendearen pentsamenduan eragin nahi dugu. Euskararen normalizazioa jendearen pentsamenduan kokatzen da. Ez da, azkenean da, herritar bakoitzak Euskararen normalizazioaren inguruan dakan pertzepzioa. Orduan,
Horretarako ez da nahikoa marketing kanpaina bat egitea. Osa, hor, pentsamendu aldaketaz ari gara ez da, eta hor, kultura berri bat eraiki behar dugu. Orduan, ezan bezala, hizkuntza politika bere, ez daiteke elementu simplea, baina nik uste dut bere konplexutasunan hartu behar dela, eta neurriez hitz egingo dugun bezala hizkuntza politika bat ezen neurri hartu behar dugu, nik uste dut hausnarketa bat egin behar dugula, eta egiten ari da, baina nik uste dut hor faltan botatzen dut, hori guztia nolabait modu integralian aztertzea. Alegia, hor gobernantzea dakagu, hor markoena dakagu, hor komunikazioa dakagu, eta gero noski hori izango dugu hizkuntza politikari zuzenean lotzen zaizkion elementuak, lehen esan bezala, araugintza, plangintza eta baliabideak. Ez da azkenean, modu simple batean, esaten dugu hizkuntza politika egiteko, hizkuntza politika egin daiteke tradizionalki esaten dugu araugintzaren bidez edo sustapenaren bidez, ez? Eta hor, askotan sortzen zaizkigun galderak dira, zer arautu daiteke, zer ezin darautu, zer komeni zaigu arautzea? Seguramente, hizkuntza ohiturak ezin dira arautu berez, lege batek ezin dio esan editar bati zuk hizkuntza batean egin behar duzu. Orduan hor, erabili beharko dira sustapen politikak, baina beste eremu batzuetan posible da arautzea, gau, zedan arautzen badugu, hor, beste eskubide batzuekin talka egin dezakegut, hori ere ez dugu nahi, ez? Gure politikek beste eskubide batzuekin talka egitea, merezi du den arautzea? Nik uste eta eta horiek egin behar ditugula, hizkuntza politika definituko badugu, ondo ikusi behar dugu nondik joko dugun arautzean eta nondik joko dugun sustapenean. Azkenean, araugintzaz, ari garenean da, arau zuzen edo zeharkakoa. Lehen esan dugunan bezala, hizkuntza politika guztietatik egiten da. Nik uste dut, transversalidade hori ere jaso behar dugula hizkuntza politika. Ari da, orain hirigintzan, lurralde antolaketan ja, lortu da euskararen edo hizkuntza politikaren eremua zeharlerro gisa jasotzea. Nik uste dut hor, pixka zeharlerrotasun hori benetan joan behar duela ja politika guztia definitzea. Nik askotan jatzen dut adibidea bendela, zagize maturte, behatokian egin genuen kontsumitzailei buruzko azterketa bat. Orduan, esango nuke 2003an izan zela, Euskal Autonomia Erkidegoan kontsumitzaileen legea onartu zenean, eta orduan aztertu genuen, askotan Katalunian edugarri izaten dalako, hor nola zegaten arauta. Hor oso interesgarria zen, 5 minutu, bale. Oso interesgarria zen nola zegaten araututa, ez? Han, edozein legetan, ni beti jatzen duen adibide bera, solariumak arautzen zituen legean, hor, osasun eta kontsumitzaileen eskubideen barruan, jasotzen zen, berariaz, osasunari buruzko informazio guztia, gutxienez katalanez egon behar zala. Eta hori zen hizkuntza politikaren ondoriozko neurri bat, ez hori asumituta zegoen, herritarren eskubideekin lotutako araudi guztia gutxienez katalanez egon behar zala. Eta guetzat hori berrikuntza izan zen. Eta eaen, egon zen alako adibiderik, gogoratzen baduzue, ez dakit zein urteetan izan zen, derrigorrez arautu zen komertzio guztietan ikusgarri jarri behar zala kartel bat non, kartel horrek esaten zuen herritarren eskura egongo zela erreklamazio liburua. Eta gogoratzen baduzue, komertzio guztietan euskara zegoen. Zergatik, arau horrek derrigortzen zuelako kartel hori euskaraz egon zedin. Orduan, hor, komertzioak ezin zuten motu propio kartel hori gaztelaniaz jarri. Ez, garai hartan, arau hori, agindu hori arautzen zuen dekretuar, jasotzen zuen, alau horri bat izan behar da, horri zuriari gainean idatzi beharko da, letra beltzak, eta hau jarri beharko da. Eta orduan, komertzioak ez egaten aukerarik berez, euskaraz jarri behar zuten. Dira, adibide txikiak, baina nolabait, ikusarazteko pare bat buelta eman behar diogula araugintzari. Esan bezala, arauak bere horretan, horrek ere ez du ekarriko normalizazioa. Lehen puslea jarri dut, hor behar da gizarte ekimena, eta lehen ere hasierrek ere aipatu du, ez? Hor zenolako pertzepzioak egon daitezke, etorien landu behar da. Horregatik jarri dugu hor, mapa horretan, jarri dugu komunikazioa eta diskurtzuen beharra. Eta gero azkenik izango genuke, ze neurri har daitezken. Ez da horre, hitz egiten da izan daitezkela hori, neurri emblematikoak, alegia neurri simbolikoak izan daitezkenak, neurri zigortzaileak eta penalizatzaileak, neurri despenalizatzaileak, jarduera, kontua da zer non, askotan eztabaida egon da, ezke zigorraren bidez da lortuko, hemen ez dugu gizarte punitibo bat nahi, baina
Irizi bagara momentu batean, azken 40 urtean enpresa bat ez da gai izan, ez da herritarrei begirako oinarrizko informazio euskaraz ematera, ja sustapena nahiko ez da. Igual momentu batean jarautu behar dugu eta hor ja ezarri azkenean, herritarren eskubidea daude jokoan. Lehen aipatu dugun hizkuntza politika demokratiko eta justo horren baitan, ez da? Eta igual ez da bai da parametroekitara eraman behar dugu, eta ez enpresa horrek, dena delakoak, ez du kontu hartzen herritarrek dakaten eskubidea. Baina, bueno, esan bezala, gero zehaztu beharko nuke gure hizkuntza politiken, alegia zertarako erabiliko dugu neurri batzuk, zertarako erabiliko ditugu besteak. Eta azkenik, sustapena dagokionez zenbat eta nola, ez da? Beti esan izan dugu, minutu bat, bai. Zordan, ja biadura ja, joango da, atoa hostia, vale. Hortaz, zenbat eta nola, hor beti izaten dugu, zenbat diru inbertitzen den, eta nola inbertitzen den. Lehen jarrioan adibidea, zertarako erabiltzen den diru, alegia zertarako egiten den sustapena, eta ez dezagun sustapenean arauaren bidez egin daitekeen egin. Azkenean, elementu askotan, efektiboagoa, eragingarriagoa, izango delako arau bat jartzea, zero kosto izango duen araua, ari gara hitz egiten, klausula sozialak, hizkuntza klausula gor, nik uste ariketa interesgarriak egiten ari garela, horren bueltan, nola lortu txertatzea, alako erabaki traktoreak, non zero kostua duten, baina eragina izango dutela hizkuntza politiketan. Eta hizkuntza, azkenean ja amaitzeko, 30 segunduan, hizkuntza politikoaren beharra Euskal Herrian. Pues bai, nik uste dute, ariketen interesgarria litzatekela, bueno, eta gaur egun Euskal Herrian aplikatzen diren hizkuntza politikak, zai dut, hizkuntza politiko horiek zein ereduri jarraitzen diot. Ezin dira gaur egun Euskal Herrian aplikatzen diren hizkuntza politiken helburuak, ezta? Oain badakizue, Katalunian ari dira, ariketek, interesgarri bat egiten, Pacto Internacional de la Lengua, eta orain hori egiten ari dira, azken 40 urteko politiken inguruko hausnarketa. Eta orain bereiek esaten dute, orain dela 40 urte, Kataluniako Generalitatek bere buruari 3 helburu edo 3 erronka jarri zizkiola, ezta? Bat zan, ezagutza unibertsalizazioa lortzea, alegia herritar guztiek katalana menperatzea, bestea zan, katalana hizkuntza integral bihurtzea, eta orduan, bizitzaren eremu guztietan erabili izatea, eta azkenean, horre gizartean, hizkuntzaren eta jatorren araberako esatiketa hori saihestea. Bueno, oain 40 urte beranduago, horren ondorioz jarriztu zen tresna batzuk, hizkuntzen eta barrekoak, eta hori ebaluatzen ari dira etorkizuneko politika definitzeko. Bueno, nik uste dut, gurean ere, halako ariketa bat jarri beharko geza, bueno, eta zein dira helburuak, norain iritzi nahi dugu. Adibidez duela gutxi, gehiengo sindikalarekin proposamen bat aurkeztu dugu administrazio euskalduntzea dagokionez, eta proposamen pragmatiko horrekin esan dugu gure ustez 15 urtean posible da. Eta horre, neurri zehaz batzuk jarri ditugu. Eta nik uste dugu gurean gero eta garrantzitsuagoa dela hizkuntza politikei helburu batzuk ezartzea, baina ere garrantzitsuagoa epe batzuk ezartzea. Bestela, ad eternum bihur daiteke. Eta horren inguruan, zalantzari gabe, bizi dugun estatus juridikoak asko baldintzatzen du, eta hor ere araugintza sustapenare, Nafarrako hegoaldean, gero, eta zeingo da, hor dakago araugintza guztia kontra. Horan egia da, kasu horretan, gaur egun dagoen ofizialtasun ezaen ondorioz, arau asko agian ezin dira viajar, Ipar Euskal Herrian, eta kasu horretan bai alabai sustapena erabili beharko da. Noski, erabil daitez, erabil dadin, sustapena. Uste dut badala soriontzekoa gaur egun Nafarrako hegoaldean, hainbat enpresa Euskara plane garatzen ari dira. Herri ekimenari esker, alegia, herri gora eta gero agerraldia hor sortutako dinamikai esker, Nafarroko hegoaldean enpresa batzuk Euskara planak garatzen ari dira. Hortaz, hori ere bada beste modu bat, anik horrek ere zerpentza ekarri beharko lioke kasu honetan Nafarroko gobernuari ohartzeko sustapenaren bidez aurrera pausoak eman daitezkela. Amaitzeko, gu badakigu, gutxinez kontseiluan kontziente gara hizkuntza politika berpentsatzeko momentua iritsi dela, eta, horren bueltan, ari gara, zehaztu dugu gure ustez etorkizuneko hizkuntza politikek helburuak berridatzi behar direla, hitz egiten ari gara ez, euskararen erabilera erosoa bermatzea ahalbidetuko duen hizkuntza politika bat behar dugula, hor ere norabide batzuk zehaztu ditugu, eta garrantzitsuna iruditzen zaigu horren inguruan adostasun sozial berriak eraiki behar direla. Alegia, hizkuntzaren izaera transversala partekatu behar dugula bestelako eragileekin, alegia hizkuntzaren afera sozializatu behar dela, horren bueltan esan bezala gu, iazko
ekainean, kursale jauregian, eun eragile, askotariko eragile bildu genuen, adostasun horren bueltan, eduki politiko berritua dituen adostasun horren bueltan, eta iruditzen zego hau izan daitekeela marko interesgarri bat, adostasun sozial hauetatik, urrengo jauzia, adostasun politikoetarako. Zenoski, guk ere bat egiten dugu, adostasun politikoak behar dira hizkuntza politikaen inguruan, baina kontziente izan behar dugu, adostasun politiko horiek benetako eduki politikoa izan behar dutela hizkuntza politikari begira. Gure aldetik, konpromiso hori dago, hemendik gutxira, sinatzen lehauekin guztiekin, gure lehenengo batzarra egingo dugu, hori hasiko gara zehazten eremuka noko katzen den hizkuntza politika lehentasunak, eta benetan uste dugu, une interesgarria bizi dugula, eta orain askotan jauziaz hitz egiten gaela, hitz egiten ari gara, eta orain benetan une erabakigarria dela benetan hizkuntza politiketan jauziak egiteko. Listo. Bai.